Kaixo, Martin dut izena. Eta esperientzia virtual honetan zure gidaria izateaz gain, Karrantzako abeltzain elkarte bateko kidea naiz. Eta gainera, esne behien ustiategi bat dut nire emaztearekin lanestosan. Guztira, 30 abeltzain baino gehiago gara, Eroskiri hemengo esnea hornitzen diogunak. Eta orain, ondo baderitzozun, goazen gure ustiategia ikustera. Baina lehenengo, begiratu paisaiari. Ederra, ezta? Ba, honek horrela jarrai dezan. Eta gure bilobek gozatzen segi dezaten, gure lana funtsezkoa da. Eta zeurea ere bai. Izan ere keinu txiki bat iruditu arren, hemengo esnea edaten duzun bakoitzean, hori mantentzen laguntzen ari zara. Begira, hortik igarotzen da egunero Eroskirentzat gure esnea jasotzen duen kamioia. Eta hor, pixka bat urrunago gure ustiategia dago. Orain gure behiak ikusiko ditugu, 80 gora ditugu. Fresiar arrastakoak dira, betiko esne behiak. Baina esnearen kalitatea bermatzen dutenak ikusten dituzun larre berde hauek dira. Gure klimak abantailaren bat izan behar zuen. Eta garrantzitsua den beste gauza bata, esnea zuzenean ontziratzeko makinara doala eta handik dentako apaletara. Horretaz arduratzen da Eroski. Hauek dira nire emaztea eta seme-alabak, Jon eta Naia. Eroskik hemengo pertsonekin eta produktuekin hartu duen konpromisoari esker, urrats handi bat eman dugu haiek ustiategian jarrai dezaten. Hemen dago gure ama, berak irakatsi dit dena. Kaixo! Bidaia honen ondoren eta edaten duzun esnea nondik datorren ikusita, ziur probatuko duzula. Hemen duzu esperientziaren oroigarri bat.